Zuen ustez, zergatik da garrantzitsua ingurumena hitz egitea? Natura ezinbestekoa da bizitzeko, eta zaindu eta babestu egin behar dugu. Egiten dugun edozerk ondorioak ditu, ez bakarrik gure inguruan, planetako beste leku batzuetan ere bai. Horregatik zaindu behar ditugu ingurumena eta pertsonak, bakean, berdintasunean eta gizarte justiziaz bizitzeko. Oso garrantzitsua da klima aldaketaren aurka borrokatzea, eta bizibide iraunkorrak sustatzea. Indiako landa eremuetan, garapen jasangarria lantzen da basoberritzeari esker. Hau da, zuhaitzak landatuz eta laboreak aldatuz, lurrak mantenugai gehiago izan ditzan. Horrela, herrialdeko basamortutzea geldiarazten ari da. Urtegiak eraikita, energia garbiz hornituriko tantakako ureztatze sistemak erabilita, modu eraginkorrean gastatzen ari da, dagoen ura apurra. Gainera, merkatuetan kontsumitzen diren produktuak tokiko nekazariek ekoitzitakoak dira. Zuen ustez, Indiako landa eremuan soilik bultzatu behar da garapen iraunkorra?